bezala, baserri batean bi gizon zaharbizi ziren. Bikoteak, 3 seme-alaba zituen, harik betatuta nekaten. Oso behartuak ziren eta nintzen iderik zaharrena zenez, gurasoek lan bila bateko eskatu zioten. Hari, sopa sistem bat egiteko lan egiten dugu. Gian hori, Ramira jamatzen nuke, ondo da. Poltsa prestatu eta baserrizko zer, joango naiz, ea morro iritea da duten galdezke. Egunon, labila nabil, niretzako duzu erromondiko lanik. Hala, zetako bat duzu bakala? Bala ez, lan ez mundu. Zenparetan bala ondo guan jarritu zaitu esasi. Gazte herrian, erdia sartzen dugu. Eta herrian, erritzen duki gaizikitoriko urria egiten hartzen dugu. Aita erakutsi zidan, baina ez naiz bare egidea. Nola zoazera zenean? Kaso ditu zuen, handian batiz eta zindirengana joan beharko zenuen. Zineak Ameriketara alde egin omen dure, eta hori toriko zarin zurean. Bide esker denetan. Autobideari jarraitu eta zukonbide zartira egiten zarenean, eskerera erreketa ikusiko duzu. Aio, baserri bat, hauze izango da. Kaixo gazte, zer nahi duzu? Lanbidean nabil, moroilik behar da duzue. Marian handia dago baserria, bera namuzikoa otan dut, menditik egura jarri behar da, gainera eso apurtuta daukat. Azteko prest nago, bide esker denetan. Urtea pasatuenean etxetan alderik asko ekarriko zion nagusiak moroiak. Lanbidetik ikustera eta ikatzen duzu. Asto horrela besteak bezalakoa. Ermisa guria izan ezkero, herriarekin guaztan. Ez didate sinetxeko etxean, bide esker denetan. Musika zuzuen aurrerako bidea da. Eta bideekin erakutzea zuen, astoa bideak nola egiten zuen. Egun osoa bideak pasa zuen, baina zara. Gaudean, musika batean zehazten azaldu eta egitea. Gabon, zer nahi duzu? Gabon jauna, gero bat beharko nuke gaur gauerako. Bai, sartu. Lehenengo, astoa, ukoi gutxiko dugu. Ez esan mesedez nire astoari egizurrea. Mesedez, lasan egon, nik ez dut izan esan. Ondo da, peno, horera noa, gabon, gara egin. Ikusi datu, zer erizidau duen astoari. Egizurrea! Baina, kakaren ordez, urrea egiten du asto honek. Hau nire getxatan astu, eta asto zarra utxiko diot honen ez. Ez eta egin, urrea egiten zuen astoaren ordez bere asto zaharra utzi zion garitzen. Hurrengo goizean handik txismatu zen, azalera bali, eta osoan ondoren bestera bali zen urreatzenen asto zaharra. Bestean sartu egin goizak. Aita, aitatxo, bidean, nekane. Urrea egiten zuen asto ekate dut. Urrean egin duen astoa? Bai, nola? Zutxoratuta zaude. Ikusi, egizurrea. Astoa, egizurrea. Baina bideari zure egiteko izataren, alde zen egiten eta lokakatu da garanta bat. Ja. Begira ze kakapile egin duen zure astoa hori. Ja. Handik lasten, egabezenean, baina, gazko beretzako eta gatitzen bakarrira gorori. Kaixo gazte, zer nahi duzu?
Eskerrik asko Biotz. Honekin, ez egun sekularianik faltako. Gozareko zertzalek izan dela pentsatu dira. Baina bizkaren baina etxuderako bidea luzea zen, baina ziren ostatuan ziratu zubinean gaua pasatzen. Erailean, bete lehenago eratu ostatu berean. Gabon, gazte, zer nahi duzu? Gabon, jauna. Pila bat beharko nuke gaur gauerako. Bai, sartu. Lehenengo, mailan, atarian izango dugu. Ez izan, mesedez nire mailari jarri afarira. Ez, lasen, nik ez dut esan. Ondo da. Beno, eranoa, Gabon, ondo da. Baina salariak benean ohen eman zenean afariak jartzeko esan zion mailan, eta izugarrizko jan-kiloa azaldu zen maila gainean, eta pentsatu zen orduan. Nire gazoin arazko dut honekin. Hau neudetxet hartu eta sukaldoakoa itxiko diot. Hurrengo guztiak martxa bizkaian hartu eta azalduak batzen egitaren. Aita! Aitatxo! Nekane! Aritz! Begira, nolako maila ekarri dudan! Zer du maiorek berezia izateko? Ikusi! Jarri afaria! Jarri afaria! Baina bilaldiz dut, baina zer, honetadari bazkaria jartzeko esanaren, maiaren arnean ez zen zera zailu. Ja, guk geu jarriko dugu maila, beti bezala. Ja. Horrentz izan duzu egia galanta. Eta azkenik, Nekane etorri zen Cecilia eta Basentzio baserrira urtebeterako dago. Baina gazte, zuharitzeta harriñatu nahi erritu. Baina bezako zara ez da? Bai, nire kare naiz, nireko txikiena. Anaia, hemengo goia beratu zuela izan zen erregalarenteko gotzurako. Bai, lan handia dago, baserrian. Baratzen nintzeko lagun bat behar dut, nintik plazara da, lanamazte, egin abezua apurtuta duka. Bere alabazteko, eskerrik asko. Beste alabaz bizala, Nekane ere lan asko egin zuen. Goizean argitzen zen eta egun osoan ez den lanean gelditu ere. Begietzen belarra ekarri. Elburra zoroak haintzut. Nagusia oso pozik zeuden berari. Horregatik urtebete pasa ondoren esan zion batzen. Zure anaian dienari, astro eman du. Erdikoari, maila. Eta zure gauzaren baten amarro dizu, ez da? Azken makila. Baina kontuz, oso berezten makilori. Makiloriz izan ondoren bazten ezkertik. Zirkitzen azte da, eta debitzeko biz makila esan behar da. Nire esker kontuan ez erabiko dut. Nekane, etxerako bidea hartu zuen, baina bidea luzea zen eta Benatxoren ostatuan geratu zen gaua geratzen. Gabon, beste, zer nahi duzu? Baita zure galdago egiteko egiterik. Bai, sartu. Lehenengo, afarriak bezaleko dizu. Afarroturin hobera joan baina lehenengo esan zion Nekaneko zaratak. Lehenik makilo horren utziko dut. Bihar zen, ez iezazu mesedez makilek izkidetzak. Ez lasen egon, nik ez dut esan. Ondo dago, joera no. Landalari.
lapurtutako guztia itzuliko dizut, baina favorez eta mesedez gelditu ezazu makien madarikatu hau. Ondo da, geldituko dut. Bizkin hartu dira. Hurrengo goizean, izan ondoren asko amante eta makita hartu zituen dintan. Osoko zituen zen Etorri galarrenak begira zer eta Aita eta Irusenida, begiak zabal-zabal egina geratu ziren astoari, maiarik eta maiarik egin. Anitzek esan zion astoari. Erdizurrea! Inatek esan zion maidari. Jarri afaria! Baina izan ez zion ezer esan makila magikoari bestela,